batzuet. Zau da, esan dizu da, napazpare jaikitzen da nahi zetan. Gero, ze horrek entzen dezu? Bueno, atxaldeon, eta ongi etorri Getxo Linguaren lehenengo jardunan lioni amaiera emango dion itzaldira. Lehenengo eta ben, Getxoko Udaleko Euskara Zerbitzuaren izenean, eskerrak eta zorionak eman nahi nizkieke, ba, jardunaldiak antolatzen dabiltzan guztioi, ba, hain jardunaldi txukun eta interesgarriak antolatzeagatik, orduan, ba, eskerrek asko eta zorionak. Gurekin Iñaki Arruti dugu, eta Iñakiren aurkezpena egiteko esan dezake Lasarte Oriako Udaleko Euskara Zerbitzuko teknikaria dela, azkeneko 20 urte bai, igual, ez da, Iñaki? 20 urte. Esan dezake Txakun Euskara Elkartearen sortzaietako bat dela, Lasarteko Euskara Elkartearena, afizio eta ofizio, ez da, Iñaki? Esan ezake, ba, iznet internet bidezko soziolinguistika ikastareotan irakasle da bilela. Esan ezake UEU-n eta Euskal Herriko Unibertsitatean hainbat ikastaro, hainbat itzaldi emana dituela. Esan ezake Eusko Jaurlaritzako Euskararen Aholku Batzordeko kide izan dela urte askotan, baina ez noa esaten. Eta horren ordez, esan nahiko nuke, Iñaki, nik uste dut oso modu argian eta oso modu txukunean uztartu dituela soziolinguistikako teoriak, teorikak eta praktika, ezta? Nik izango dizuet esperientzia esaten dut gainera, Bizkaian ez da hain gauza zaharra Euskara Zerbitzua izatea udalek. Hemen Bizkaian ez dakit denetatik dago, baina inguru honetan, orain dela 8 urte edo hasiko ginen udaletan Euskara Zerbitzuetan. Eta sorrera guztiak saiak izaten direnez, norengana jotzen du mundu guztiak, edo norengana jotzen genuen, beti jotzen genuen Lasartera, han bazegoelako Iñaki izeneko mutil bat, teoria eta praktika oso ondo uztartuta eta oso modu koherente eta logikoan lanean ari zana, ezta? Horregatik, ba, plazer handia da, ba, ni bezal, horretan ari dan batentzat, jardunaldi hauetan Iñaki aurkeztea. Eta, bueno, ba, bere hitzaldiari jarri dion izenburua, ikasleen hizkuntzak eta gelazkanpoko jarduerak, hoxe da hitzaldia, eta besteri gabe, ba, berari pasako diot hitza. Bueno, txaldeon. No, Josi pixkar nelaguna da, eh? Notatu da, ez da? Pixkar nelaguna. Alare olako aurkezpen luzeak eta egiten dianean lehen pasa izan zaite, ben, pasa izan zaite Junitzan, MSF-a, olako itzaldi gixako bat enpresetako euskara planen da inguruan, eta jo, zein onduan eta nekan MSF-ko presidentea. Eta nire aurkezpenean, ba, olako, bat ematek azte bete pasazun, nire historik ikasten, da, bai, une den emantzun soziolinguistikako ikastaroak, baina 17 urte emanan ezkan. Eta olako gauzak, eta geho, etorri zan MZZ-ko, eta, bueno, oain Josemarik itzengo izue. Eta askotan, aurkezpen luziak eta norberaren balioak izatea nola zanua, zuzenki ez alderantziz proportzionalak, edo olako zerbait, eh? Baina, bueno, estimatu da. Bueno, oain zoz esan berkut. Gaiaren ingurun, lehen gainatea da, olako karatula politoitako batian, ikustearen nundik nora prestatu eten kontu hau, pili da, ez bai, pilik deitu zian oain 6 hilabete etortzeko eta etortzeko algortara eta jardunaldi hau ezen ituztela eta uta beste, eta jo, ba, nik egia esanen ez dedikatzen onta, eta, bueno, pues, ez ezkotan egon, ez ezkotan egon, baino algortak tia itein nahi, ni hemen leioan ikasten ibilitako naiz, eta bentsi algortan portu zarra gainean bizi ginean, da gara, gutzako algorta, portu zarra,
toronboloak, ez egit, saltza izkitek toronboloak oindik? Ba, gure lehenengo bozka piñaki nola zurito txikitan, uazan, eta gero, ez da, egoze gauza. Alek, ja, zuek asko estimatzea juste dela, baina berezik itorri nahi zaborta etortzea erren. Eta orduan, ba, piliri baietzkoa esan nion, ez? Eta zeitxun esan, ja, ba, bidalia zu izenburu bat, eta esan beharrezunaren laburpen bat, eta hola, eta jo, inun. Eta hor jarri, ez da izi jartzen duen, nola jartzeik, gelaz izkuntzak eta gelaz kanpoko jarduerak, edo olako zerbait, ez? Bueno, bidali nun, eta gero handi bi hiru hilabetea, klaro, Joserraren liburu irakurri nuen. Eta esan, ostia, Iñaki, hau esi zeok. Osa, que hasin itzan, inventio, dispositio, esan, nola esan berrek, elokutio, geokriston, esan, seguru, powerpointa izorratzen dela, orduan, memoria, eta gero aktio. Eta hor duen aldatu inun. Izen buru, eskolaren garrantzia bide hortan, baina bere mugak ere bai, zen zuek ostia, haze ez daki zer, ez direzu erakusten gaztetxoiei, nik daki dela. Eskola guzkanpoko jardueren tokia, ez du zeatik ze ostia hori erakusteko izan behar, baina erlazionatu dago, eta gero, ba, alegin txiki bat behintzat praktikara, edo egin genezakera, genezakenera urbiltzeko, ezta? Hoi da pixka bat egitura. Eta egituraren barrenen, azteko, eta norbait uste gero eta gutxio gaudela, baina, bueno, bizideun egoera bizita, irutzezeit importantia dela, hizkuntzaren normalkuntza prozesutan gabiltzanok, idea batzuk, axioma gixara, oinarri gixara, garbi eukitzea. Bata nik uste dela hau, zen askotan hizkuntzen inguruko iritzi pila bat ikusten ditugu, eta ematen du azkenean hizkuntza batzuk besteak baino hobeak diala. Eta bazpare, errepikatzea komeni da, hizkuntza guztik diala berdinak, dazkatela izaera zigualigualak diala, dazkatela eskubide berak, eta momentu historiko batean egoten diala, bakoitzean egoten diala egoera desberdinetan. Baina oso desberdina dela izaera eta egoera, azteko. Eta hori idea bat, eta bigarrena da, Xamarri, Jose, nola izan du? Etxegoien abizenez, Naparradan Xamarrei irakurritako esaldi bat, iruditzen zaidalako baitare hizkuntzaren perspektiba hontan, beste hola oinarri nagusi-nagusi bat adierazten digula. Eta da, bere esaldia da, euskera salbatuta dago, euskaldunok gara arazoa. Eta nik uste egilea dela. Alegia, hizkuntza bera, hizkuntzaren deskripzioa, zenbat hiztegi dazka, ja nik ere ez dakit zenbat hiztegi dazka, zenbat gramatika dazka, hizkuntzaren korpusaren deskribapena oso oso egina da, beti ongo da zer hobetua eta zer osatua, baina hizkuntza bezala salbatuta dago. Hori baldin bazen duda, osak gaur ja, pozik juntzen txezkete, lortu dauta. Beste kontua da, hizkuntzaren egoera adierazten duna ez dela hizkuntzaren korpusa bera, baizik eta zenbat hiztun dazkan, eta gero ikusiko duen bezala zenbat hiztun baino hizkuntza hori zertarako erabiltzen den. Baina hori ez da hizkuntzaren aldagai bat, baizik eta pertsonona. Guk hizkuntza jakin, erabili ez, erabili ondo gaizki gutxi asko, ja ezin diogu hizkuntzari berari atxiki, baizik eta guk euri. Eta esaten badu, ez, ezke euskararen alde egin behar dut, ez, nik ez dut euskararen alde zer egin nahi, zeren alde egin behar dut, L letraren, edo F fonemaren alde, ez. Hemen gaia hizkuntzaren inguruan hori esaten degunean, nik uste jende gehienak hori pertzibitzen dula, baina uste komeni dela argitzea, tartean gaudenak geha gu, pertsonak. Hiztun komunitate bat, hizkuntza pues, maila batean obestean dakina, kopuru batzukin, erabilera batzukin, eta bar. Eta orduan, hizkuntzaren normalizazioa, hiztunei eta hizkuntz komunitateari dagokio batez ere. Orduan, nik zerbait egiten dutean ez dut euskararen alde egiten. Eta esatet hau, askotan, zenbat diru eman behar da, nun firmatu behar da, ez dakit zer egin behar da. Eta hori ez da hizkuntza, hizkuntzak gehiago dira, pertsonak eta zereginak, ez da baina ikusiko duen bezala. Nik Xamarren esaldiari egiten dio dana da, parentesian dago hori bera gehitu. Zan dago, deskriptiboki uste egokila dela, baina ikutu pesimista batekin. Eta gu gara arazoa, baina bidea ere bai, irten bidea ere bai. Eta gu geuk geha, hizkuntza gehiago ikasi, gehiago erabili, hobetu nahi dana egin genezakenak. Bueno,
evidentzia batzu dira, baina nola estetuzte, uste sozializatuta daudenik, ba, errepikatu ditut horregatik. Bueno, hizkuntzaren normalizazioen inguruan, bi, hain naiz esaten, baina bi aldagai nagusi, bat adia pertsonak, eh? Nork. Eta askotan hizkuntza normalizazioa lotu dugu edapen demografikoarekin ditze zaion nari, eh? Edo nolabait hiztunak gehitzeari. Eta hortan, txoizuak iteitun makina nagusia, alegia hiztun berrik sortzen ditun makina nagusia, zeu ez date, eskola da, edapen demografikorako dakaun tresna nagusia. Ezta? Eta hori da hiztuna edo pertsonaren planoa. Baina badago beste plano bat, eta gaur esatea goazenakin lotu xamarra da ona, da hizkuntzak batez ere gauza batzuk egiteko erabiltzen dugu. Eta horri ez diogu hainbeste erreparatzen. Eta iaia bestea bezain importantea da, igual importantea badan aldagia da hau. Alegia, hizkuntza zertarako erabiltzen dugu, eta horri ditze zaio edapen funtzionala, edo berreskuratzen nahi ganean, berreskurapen funtzionala, alegia, hizkuntzak ze gauzak egiteko balio digun edo erabiltzen dugu. Eta hor ja ez da pertsonaren planoa bakarri baizik eta hizkuntz komunitatearena. Alegia, hizkuntz komunitate batek hizkuntza hori ze gauzetarako erabiltzen du. Eta esateta hau, baita idea basiko batzuk argitzearen, kontzeptu diferenteak dira hizkuntza minoritarioa eta hizkuntza minorizatua. Hizkuntza batek edo hizkuntza komunitate batek hiztun gutxi balima ditu, alegia hizkuntza hori ezagutzen dituen pertsona gutxi, hori da hizkuntza minoritarioa. Bai? Eta gu beti izango gea hizkuntza minoritario bat, beti. Termino relatibo bada, baina munduaren ikuskeran, pues gu, postakit, Euskal Herriak 3 milioi biztanle balima dazka eta 3 milioiak euskaldunak bagina, minoritarioak izango gineke munduaren perspektibatik, ezta? Ba, daudelako 1.000 milioi eta ez dakiz emateko hizkuntz komunitateak. Beraz, kantitatearen kontu horrek, pertsonenak, lehenengo plan horrek, importantea da, densitatea behar dalako gauzak egiteko, baino bigarrena estali egiten du askotan, eta bigarrena da hizkuntza minorizatuaren deskribapena. Eta hizkuntza minorizatuak ez daka kantitatearekin zerikusirik, daka da kualitate bat. Eta da hizkuntza hori ze gauzetarako erabiltzen den. Ulertzen da? Bueno, bagu gea hizkuntza minoritario bat eta beti izango gea saiatu behar duguna da hizkuntza minorizatu bat ez izaten. Zer da hizkuntza minorizatu bat? Egoera, barkatu, hizkuntza minorizaturik ez dago, egoera minorizatuan dagoen hizkuntza. Bada, komunitate horrek dazkan zeregin guztiak egiteko baliorik ez duen hizkuntza bat. Edo beste eratea esan da. Hizkuntz komunitateko pertsonek hizkuntza hori erabiltzen dute gauza batzuk egiteko, baino ez denak. Bai. Eta orduan, badaude hizkuntza minoritarioak dianak, hiztun kopuru gutxi dazkatenak, baino hizkuntza normalizatuak dianak. Eta ez daka hiztun kopuruarekin zerikusirik. Eta danesak dia 5 milioi. Baino esaten dugu egoera normalizatuan daola. Katalanak dia 9tik gora, baino esaten dugu egoera minorizatuan daola. Nun dago diferentzia hiztunen kopuruan? Ez. Hizkuntza horrekin betetzen ditugun funtzioetan. Bai. Beraz, gu izango gara beti hizkuntza minoritarioa saiatu behar dugu hizkuntza minorizatua ez izaten eta hizkuntza normalizatu bat da batez ere kopuruaz aparte zeregin gehienak hizkuntza horretan betetzen ditunean hizkuntz komunitate horrek. Hm? Bueno, hau da nire gaia ikusteko, ba, era, hola 8 minutu erdin esana eta ba hortikan gora bain joko naiz pikin bat eraikitzen hiztunak, zen hizkuntzaren inguruan esan dugun bera esateko balio digu hiztunak nola osatzen ditugun. Yep. Ze pasa hemen? Saltatu da. Baina, bueno, ni saltatzen. Hau nola da, elokutio, ez da, aktibo, ez da, aktibo. Hemen beste diapositiba bat, zeo, baina, bueno. Beste bizardun hori ibili hemen, haber behar nastu izkiten, eh? Bueno, nola osatzen da hiztun bat, edo zein hizkuntzatan? Ba, hiztun bat osatuko da bere realitatean bizi ditun hizkuntzen arabera. Hor, adinaren parametroa jartzen balin badeu, pertsona bat jaiotzen danean, 0 urte dazkanean,
nun pasatzetu eguneko hogeita lau orduak? Zein izangoa bere hizkuntza errealitatea? Ba, familiko hizkuntza errealitatea. Urte bete dakanean, ba, igual aurreskola emango dugu, ezta? Zein izangoa bere hizkuntza errealitatea? Ba, familiko hizkuntza errealitatea, gehi aurreskolako hizkuntza errealitatea. Hiru urte ditunean, edo bi izan oain aurreskolekin konpetentzin zabiltzatela uste, edo teinua izan oi, familian ordu batzu pasatzearen, gutxitzen dihoaztinak, eskolara jungo da. Eta eskolan daukan hizkuntza realitatea izango da bere hizkuntza realitatearen parte bat. Baina horretaz aparte, baia nola irurtekin aurraren garapenean, oso garapenarekin oso kezkatuta gauden, baia bazpare, ba, telebista pixka bat ikusteko jartze dugu, edo, bueno, ba, faia antolatzen eganean, ba, morrazita gaudelako, pues, pake pixka teman dezan. Arrazoiak diferenteak dira, baina bon. Lau urtekin, familia eta eskolaz gain, telebistara bate dugu, piztinatzen ja, a ber, Marquez Pitz bezala, pixka eta azten dan, ba, igeri eta hoi, eta bideo batzu jartze eskau, eta pixka neska listoa teatzeko. Ja, sei urtekin, ba, MP3 lau deko gainez, ba, lau eroste dio, eta ez dakize, eta pa, eta gero Windows XP. Zean gero importantea da, ja hori kontrolatzen bau, bai ingenieritza egiten hasten daneako, bai ja pixkat oinarri batzuk finkatzeko, ezta. Eta gero, ba, atletik, ezta. Bai ja 8 urtekin, bai ja sozio itedo atletikekoat, ezta. Orduan, 8 urteko ume horrek ze realitate linguistiko dauka. Baukiko, familikoa, gehi eskolakoa, gehi telebistan ikusten duna, gehi MP3 entzuten duna, gehi atletikek transmititzen diona, gehi... Edo zer gauza, ez da. Orduan, iztunak osatzen dira pertsona horrek bere bizitza egiteko dazkan zereginetan, eta zeregina deitu geniozak familiakin komunikatzea, eskolan ikastea, telebista ikustea, zeregin horietarako erabiltzen duen edo dituen hizkuntzentzako. Osean, esaten nahi nahi zen guzti hau, eta baina arte esan detena, eta gero esango dena ere bai, balio du hizkuntza guztientzat. Denetzat. Bueno, pues, honen ondori joz, bueno, teoriak, hizkuntzak eta hiztunak osatzen dian nahi inguruan pila bat askatzuen, nik bat erabiltzen dut simple-simplea dalako, eta beti balio izan didalako, ezautuko ez guain batek, eta da Sánchez Carrión Txepetxen un futuro para nuestro pasado liburutik ateratakoa, oso ezaguna da, eta beste hain batek bezala aipatzen ditu, ba, hiru faktore nagusi daudela hizkuntzen ikasketa prozesutan, eta hiru faktore horien barruan, umetan, eta esaten nahi naizena berdin balio du txinoek txinera ikas dezaten edo mandarina, esaten du hiru faktore horiek lotuta daude. Eta importantea zer da? Ba, importantea da ikasketa prozesu horren norabidea zein dan. Nola hasten da hiztuna hizkuntza ikasten? Ba, hiztuna hizkuntza ikasten hasten da berak deitzen du ibilbide naturaletik, umetan ibilbide naturala ematen dala eta zentzu horretan, hasten da erabileraren poderioz. Zer da erabilera? Da aurreko kuadroa. Orain jabetzen dute, zatik orden ez duen aldatuta, ezta? Alegia, depositoi zerk betetzen du? Familiko hizkuntza realitateak, eskolakoak, eskolaz kanpokoak, pon. Ordun, zenbat eta depositoi urazkoz eta gaina onez, ta ona bakizu egin zer lan, da zuzentasuna, egokitasuna eta da. Bueno, ba asko betetzen balin badu, ba pertsona horrek edukiko du, ba, hizkuntza gaitasuna baita ere erabilerak ematen dion neurrian, eta hizkuntza horrek gauzak egiteko balio balima dio, seguru hizkuntza horrekiko motivazio natural eta on bat izango du. Eta izate pentsatzen, euskera jasotzen nahi da, ume horren kasuan, baina pentsatzezue, berdin, pues, beste toki bateko, beste ume baten, beste hizkuntza baten kasuan. Helduaroan diferentea dea, seguru zuen artean euskaldun berri badaudela, bota altxa bezua. Fenomeno bat zuzat eta. Txo, txal bat ingeo. Helduaroan, gauzak simplea dirazita, hiru faktoreak igual parte hartzen dute, baina hiru faktore horien lotura beste norabidean da. Zuek motivazio baten gatik, batzuk perfilatean abertzen dutelako, beste batzuk neska gazten bat gustatzen zitzaizuelako, edo mutil gazten bat, noa notatzen egin neska gustatzen dela,
Beti lehenengoa esatet, gero saiatzen nahi zuzentzen, baina beti lehenengoa beste. Edo beste gauza bateatik. Berdin da, motivazio batek, instrumentala, interrazionala, dana dalakoak, horrek bultzata, iten dezue salto bat, erabaki bat hartzen dezue, baina ja konstientea da, ez da ibilbide naturala ditzen dio, umetan ematen denari, helduaroan ematen dana, konstientea da, kulturala da, eta orduan motivazio batetik abiatzen da, eta beraz, beste norabidean egindakoa da. Behi bilbidea deitzen dio, eta orduan euskaltegia juntzeate, ikasi dezue prozesu hori, eta prozesu horretan, motivazioak nahiko indar izan badu, eta gaitasunak aurrein balin badu, eta erabilera esparru batzuk, bilatzen jun balin mazate, iztuna osatzen jun da. Noiz osatzen da iztuna ondo, ba, bi bilbideak egiten ditunean. Naturala eta kulturala gero, edo helduaroan kulturala eta gero naturala. Hau, holako, iruren horriko liburu batean dago, beraz, eskertuko jazue, iru minutut errein egin dako laburpena. Eh? Baina, bistako adan bezala, nabardura askoz gehiago dazka. Eh? Bueno, honek zertako balio digu? Honek balio digu gure aurren ikas prozesua ibilbide naturalean kokatzen degula irudikatzeko eta gure faktore nagusia lehendabiziko erabilera deposito horren ba, betetze mailan daukagula apustua, ezta? Horretaz aparte, bada zita bat asko gustatzen zaidana eta esaten detena, normalean olakoetan, eta da esparru formal eta informalen arteko ba, erabiltzen duen borroka hortan. Irakurrengo izuet. Gure irudikoz, eta hori esaten du Pello Jauregik, EHUko irakasle bada, euskarazko erabilerak ez du aurrerapen nabarmenik ezagutuko, baldin eta gizarte multzo handiek, eskolaz gain, ez badute euskarazko esperientzia luze eta sakonik talde informal batean. Dela talde hori familia den, familia izan, dela sare horizontaleko beste talderen bat. Eta hori izan liteke, kuadrilla, laneko lagunak, lankideak, dana alakoak. Berezko talde informal horietan garatzen baitira, benetan hizkuntzazko erraztasuna, atxikimendua eta ohitura. Honik uste eta baita dela klabe fuerte-fuertetako bat, esateko, pues, askotan esan duguna, eskola ezinbestekoa da, baina ez da nahikoa hiztun bat osatzeko. Behar dugu beste harreman, sare, informal bateko, esperientzia, luze eta sakon bat. Hoi zein da? Pues, izan liteke familia. Naturalena hizkuntza gehienetan familia. Eta familia eta eskolak hiztuna osatzen du. Familia ez balima dago, azte gaia, oikin, ez da? Bagun zer izan behar du, izan beharko du eskola gehi beste zerbait. Beste zerbait hori zer da? Pues, lagun artea, lankideak, dan alako, bakoitzaren bizitzan izan litekena. Gaur itzein behar duguna, ez da harreman sare horizontal bat, baino oso gertu dago. Eskolorduz kanpoko jarduerak ez dira harreman sare informalak, jarduera antolatuak dira, baino harreman sare informalekiko zubi bat izan litezke. Edo nik behintzat hor kokatzen dut. Beraz, pasatzerea bestera, beste puntura, eta da, bueno, eskolaren zeregina hor, pixka bat jungea kokatzen, hizkuntza normalkuntzaren ikuspegi orokorretan, eta gero batez ere hiztunaren osatze prozesuan. Bistakoa da, gizarte honek bajarri duen erakunde nagusia dala, bi hizkuntza ofizial horiek zehatzeko, bere ganatzeko, baina zein daur baten urteko esna orduetatik gelan euskeraz pasatzen dituen orduek suposatzen duten proportzioa? Ulertu aldezu. Bai, guk hartzen badeu alegia. Goazen neurtzea zuek eskolan zabiltzate, eta zen jogu gititu aleginak, gaina de eredua gau jarrita, ez dakize horrekin pausu hau mandeu, pum, eta gio, alare. Bueno, ume batek, 8 urteko ume batek, gelan urtian pasatzen dituen ordu horiek ze suposatzen dute bere urte osoko errealitatearekiko. Baina ulertu da galdera? Bueno, imaginatuko dugu, nik asko maite dut Algortakoa, baina hau izan litekeela Algortako 8 urteko ume kuadrikulatu xamar bat, ezta? Imagina dezagun hori dala 8 urteko ume hori. 8 urteko ume hori, bueno, txampiskat, bestera batea. Sindikalista ibado hemen? Seguro, baina ez, baina... Baina nena izartuko gio. E,
Urtean zemat lan egun da eskatu zuek? Mira, sindikalista. Zu, ez ditzu galdetuko, ze sindikatutakoak, ez da, itzarmen kolektiboa, betu behar deu, ez da, ez da. Bueno, ba, urtean, 365 egun balima azkau, uste, eskola egunak, nik hau inunean, 166 zian, eta hori zema dia eskolari gabeko egunak. Eta, izu, uste genuen gehiago lan ite gendun da. Porrak, azte buruk, baina, bueno, urte askotako borroka izan da, hone iristea. Bueno, total, sindikal gintzaz ez dugu itzen go, kontua da, guri interesatzez egunerako, zenbat egunetan juten da urtean 8 urteko ume hori eskolara? Ba, 166 egunetan. Horrez izan nahi dugu. Urteko 189 egunetan ez dala eskola juten. Gabiltza neurtu nahian, gelak, ze pixu daukan ume horren urte osoko errealitatean, ez da? Bale. 8 urteko ume bat zenbat ordu bizi da egunean? 12 bizi da. Ni bai getxoko motxea zian. Zenbat bizi? 12 bizi da? Trampa zekan. 24 ordu bizi dira, Gipuzkoan, 24 ordu bizi dira umiak, normal. Ja, 24 ordu. Eta 24 ordu bizi dira ume horiek, 8 urteko ume batez ema, ordu pasatzen ditu lo. Oi, 12? No. 10? Bueno, pues ez, bida, nire honek 9. Bueno, Gipuzkoan lan, ez. 9 ordu pasatzen baitu lo, ez gara sartuko bere lo ordutan. Sartu gintxezke, no? Zintzen, Freudo, Freudo, zintzen, no? Izkuntza, ametxetako izkuntza, utziko dut pakepakian lo, baina arekin gauzeo ze, ez da. Bueno, lo pasatzen baitu 9, zema pasatzen baitu ez nara? Txekizue? Ba, normalian 15. 15 pasatzen baitu ez nara, 8 urteko ume batek gelan zema pasatzen jo? Gau, nisam zego, bizkaiko konbenioa. Bueno, gurean 5 pasatzen ben dituzte, orduan 10 ez ditu gelan pasatzen. Ez? Ez nahi dago 15 ordu, baina 15 ordu pasatzen jo gelan, beraz gelatik kanpo pasako jo 10. Gelako pisua neurtu du nahi deunez, gelatik kanpoko ordu horiek kendu ingo izkau. Orduan, gehatzez eixu gelan 5 dobera. Orduan, 5 ordu pasatzen baitu gelan urteko 166 egunetan, horrek zen proportzio suposatzen du ordutan, bere urte osoko esna orduekiko. Txun, ezate izkuntzazkoa, matematikakoa junin diaia. Bueno, ba, 114 suposatzen du horrek. Suposatuz, baina suposizioa da, gelako ordu guztik euskeraz pasatzen ditula, orduan eskolak ume horri ematen dio bere urte osoko esna orduen 114. Gainera, jarraitzen dugu hipotesiekin, dereduan matrikulatua baldin badago adibidez, horrek esan nahi du, ba, 114 hori, alegia ordu horiek denak pasatzen ditula euskeraz. Pasatzen baitu, ba, baldin badago B eredu batean adibidez, ba, zenbaki hori jaisten da, segun, baino, grosso modo, 8 ingurura, eta A ereduan baldin badago, dazka horrek suposatzen du 103. Orduan, honekin zer egia adierazten, kantidadeari dagokionez, baina atzen ezkun, bestela zer buskatuko zait, lehen ikusi deun depositoetako grafiko horretan erabilerari goien iturri bat irikiko bagenio, eskolak suposatzen dula bere errealitate linguistikoaren 114 D ereduan baldin badago, 108 ben baldin badago eta 103 han baldin badago. Klar, horren galdera da. Bueno, eta Barakaldon eta A ereduan matrikulatuta dagoen 8 urteko umeak baldin eta eskola A ereduan bali mauka, familia erdalduna, eskola guzkanpoko jarduerak erderaz egiten baitu, telebista erderaz ikusten badu,
eta Viva l'Athletic, ba ordun, horrez esan nahi du, ba erabileraren, ni atletikekoa naiz, gipuzkoarri izan arren, erabileraren, eta ez dut esaten geho txaloiteko, da benetan, Ordun, erabileraren depositoa ze txorro iritsikoa. Txikilea, iritsikoa txantxak. Eta txantxak iristen badia, erabileraren depositoa gaitasunekoa ze pasakoia. Zipristinak. Eta ja ez tegi bestea, hilagunduak. Eta batetik txantxak, bestetik zipristinak motivaziora ze pasako da. Jo, eske gure umeek euskararen kontrako ez dakizzer motivazio dute. Eta nik kontatu duten pelikula ez da bakarra, gauza gehiago daude. Baina harri dagoena da, hizkuntza baten ikaskuntza prozesuak, ez dakit, nahikotasun maila bat izan dezan, erabilera nahikotasuna behar dula. Eta erabilera nahikotasun hortan, eskolak eman dezake asko, baina dazka bere mugak. Bueno, eta hau kontatzetenea irakasle guztiz, jo, tipo hau ze hona da, horreaitik gure umek ez dute euskara hitzit. Normala, bida ze ondo esplikatu du. Bueno, pues hoxe, euneko amalaua, eskolaren ez dut ondo esan. Gelaren garrantzia umearen urte osoko hizkuntza errealitatean. Zan gero hemen etorriko dana, gela da gauza bat eta eskola da beste bat. Bueno, esan duten guztioi, hor, azpinatea da, eta horretik, oain berriratakoet, ez da nik inventatuten gauza bat. Bormaea, baina da, ozera, aktio, elokutio itako zozeratik aina izo egiten, baina bestela, pues da, azterketa serio bat egindakoa, Jaurlaritzak, Hezkuntza Sailak, 90an eskola hiztun bila izena duen liburu batean jasota dago, eta ez da, hola kalkulatutakoa, baizik eta orduen kontaketa eta zatiketa batzuen ondorioz. Bueno, beraz, kantidadeari dagokionez, euneko 14-15aren bueltan gabiltzak gelaren pisuan. Baina eskola liburu hortan bertan jartzaigu, badaudela gero beste faktore kualitatiboago batzuk, adibidez elkarrekintzaren nolakoa gelan. Elkarrekintzaren baldin bada nio baina inaizen egiten bezalakoa, hau seguru Joserrak ere esan dula, pues ni ahozkotasunean garatzen jungo naiz, eta zuek ulermenean. Ezta? Ba, ni bezain berritxua baldin bazate irakasle bezala, ba, beste egingo dute euskaraz oso ondo ulertu. Hoi bakizue. Gaiak eta hizkera moduak. Ostia ez dezu esaten zuek. Normalian. Ezta? Gelan. Eta gaiak badia eskolako gaiak. Eta harreman sareko kiden euskera maila irakaslearena, zein ikaskide guztiena, pues oso ezberdina izango da, hogeiko talde batean 18 ama hizkuntza euskaldunak baldin badia edo alderantziz. Ezta? Oso ondo dakizue. Eta, bueno, pues harreman sareen ezaugarriak ebai nolakoa gean gutako bakoitzak, ba, baldintzatuko du hori dena. Beraz, pisuaz gain, nolabete aldagai kuantitatiboaz gain, euneko 14an kokagena ezakena, gero gelaren hizkuntzera ginak eukidezake beste ezaugarri kualitatibo hauek dazka. Baitare, pentsatzen dut, Joserrak kontaz hitzen duzula, eta hauek ere gestiona ditzakegula diferente, eta ongin jeske gu denbora guztin izketan, ala jendeari hitzen jarazi, eta barrez, hori, zuek esatzen dut zuen. Bueno, beraz, pixka bat berkokatzeko, nik usteet oroar, egon dudan ikuspegi bada eskolak ezagutza eman behar dula, ezagutza linguistikoa, baina eman behar ditu besteak motivazio eta erabilera. Bueno, pues nik usteet erabilerari dagokio nean, eta motivazioena baita ere gero aulotu liteke bigarren hezkuntzako eta gaztetxoen ikaskuntza prozesuekin, nik usteet ba eman behar dula eta ematezkeo, bi bide bintzat badazkala. Haure ezautzen dezue, bata da kurrikularra eta da gelaren barruan gauzak zer eta nola egiten ditugun, eta gero bestea da ezkurrikularra. Ezkurrikular horretan sartzen da eskolaz kanpoko jardueren gaia. Bueno, pixka bat, beste batean egin genduen ikastolen elkarteak antolatuko guzti jardunaldi batean, pixka bat sistematika honekin jarraituz, alako kontaketa bat aproximatiboa, honek dia ez daka lengua zekan ikerketa tasunik, ez du helburua ere hori izan, horko zenbakeik pixka bat erabatea, pixka bat beste izatea, azkenean kontzeptuak edo irakurketak ematen digu benetan aportazioa hor dago. Nola bat eskolaren
pisu hori lehen ikusi dugu eremu kurrikular hori dala. Ikustea, zoze? Eremu kurrikularra esan dugu lehen 14 ingurukoa dala, baina gero eskolak daka beste eremu ez kurrikular bat, ezta? Eta zer da eremu ez kurrikular hori? Ba, klar, bata 5 ordu pasatzen dula 8 urteko ume horrek elan, baina zenbat pasatzen du eskolan? Eta segun, baina, bueno, ba, denok ezautzen dugu umea batzutan, igual gu geuk uzten dugu goizeko 8tan eskolan eta jasotzen dugu atxaldeko 6tan. Horrek esan nahi du, eta igual gure kasuan, gure alaba bintzat, autobusa hartzeute, eta jazten dira eskola eremuan nolabait esatarren sartzen. Hon dauka autobusa, dazka irterak, daka jolasaldi bat, ordu errikoa goizean da ez dakizen bateko atxaldean, bazkaltzea gehatzea, no guri ez gu amonan akutera. Beraz daka jantokia eta jana, bi ordu dazkate baino ordu erdi batean jateute eta gero ordu terri dakate jolasteko, eta dakate zertu eskola orduzkanpoko jarduen ekintzak, ezta. Ba hori ordutan jarrita, ba ikustezan eskolaren eremua seguruenik, bueno, ba adibidez eskola orduzkanpoko jarduena, ba ez dakit, astean bi hiru entrenamentu, bueno. Bi hiru entrenamentu, futbolekoak, atletikekoa izan dadin gero etorkizunean neska hori ere. Eta gero katekesi egiten nahi da, ekizperenak jarraitzen du, zean gero bersio berria ikasten nahi da, eta baletean apuntatu dugu, musika eskolara dihoa, hori dena, gehi, larunba goizetan eskola kiroleko partidua daude, gero, bueno, hori da eskola orduzkanpoko jardueren ekintzena. Zer esan nahi du, zenbaki hori justu olakoa da ez dakit? Ez litzake proportzioa, ume horren hizkuntza errealitatearena. Asko laburtuta esan genezake, gelan pasatzen bali maitu, bere urteko hizkuntze, bere hizkuntza errealitaren 14% osatzen dula gelak, baina gauza bera osatzen du eskola guzkanpoko jarduerek, osatzen dute. Familia, lagunak, eta bestelako gauza batzuk. Da, kategorizazio bat ezin duna esaktua izan, eta getxon eta baltzisketan diferentea dana, eta bar, baina, bueno, ez erreparatu zenbaki egin beste, gehiago nik uste dala egiten deun irakurketa hori, ezta. Beraz, eskola guzkanpoko jardueren pixu kuantitatiboa horretara junda, importantea dala emateu, ez hori denok intuitzen deu. Kasu gehienetan, eta hori izan da, neonek, oaino goi urte lanean hasi nitzanean, udaletxean handik urte betea edo bi urtera udaletxeak musika eskola jarri behartzun, eta, bueno, ni borrokatu. Txostenak egin behar izan nitun, esplikatzeko ba, musika eskola irakasle elebidunez osatua egin behar gendula. Eta horretarako egin nitun, zuzendariekin bilerak eta txosten batean jaso behar izan du musika eskolaetan euskaraz ematen nahi ziala. Beraz, bi argumentu nagusi bat, ahal dute, ume horiek musika euskaraz eman, eta bi, komeni zaie, euskaraz jasotzea. Zan, iztuna osatzeko prozesu horretan, erabileraren depositua, batek esate zian, sí, pero la musika es universal, da zian, bai, la musika es universal, baino monitore edo irakasle, musika irakasle horrek, hizkuntza ere behar du, transmititzeko, dorra mi fasola zido igual izango da, baina gero peste gauza asko daude. Bueno, pues, hori bera, nik uste balio dula, eskola orduzkanpoko jarduerak, eskolan egiten dan, aleginaren osagarri, segurenik gertukoena dala, edo zein argumentatzeko. Bat, ahal dute, bi, komeni zaie. Eta hori, inguru honetan, gehiago. Beraientzako importantea da. Hor ikusten da, harremanaren edukia nahiko indartsua da. Eskola orduzkanpoko jarduera bateko jarduera bat, alegia. Beraien arteko zeak harremanak libreagoak dira, jarduera ludikoa da, gustagarria da beraientzat, normalean borondatez aukeratutakoa, eta hostiare erabiltze dute, tarteka. Alegia esaten dituzten hizkera moduak eta erabiltzen dituztenak, beraiek bezala guk, ba, gauza batzutarako, ba, registro batzuk erabiltzen ditugu eta beste batzutarako besteak, ezta. Hemen atatzen dugu pieza berri bat, eta da ezitzailea, nahi duzuen bezala ditu, begiralea, monitorea. Monitore hori harreman sare horren erdigunean dago, gutxi gora bera zuek gelako harreman sarearen erdigunean zaudeten bezalaxe,
edo bezalatxu, eta normalean taldeko hizkuntz jarduna gidatu dezake. Zuek eskolan, gelan gidatzen dezuen bezalatxu. Eta da, pieza... Pere, hori errepikatu da, ez? Ide hori. Bai. Eta zigarrena, hau ez da harreman sare informal bateko bizipen luze eta sakon bat, lehen Pello Jauregik esatezuna, baina hurbildu egiten da. Nik uste da hola, eskolaren harreman sare formal horren eta kuadrilla izan dateken harreman sare informal horren tarteko gauza bada. Ezta? Bueno, eta pixkat azkeneko atalea, martxa sartuak eta bain, lantzautanik, zer egin genezake? Nola kokatzen deu, hau gure eguneroko jardun batean, udal batean, edo eskola batean, ez, batez ere. Bo, nik uste, lehenengo inbiar dana da ausnartu gaian ingurun, lehen da bizi. Lehen da bizi inbiar da gaiaren inguruan ausnartu eta ikusi, eremu honi heldu nahi zaion, bai, ala ez, heldu behar dan, ez dan, nola, bueno, pixkat horren inguruko ausnarketa bat da, abia puntuz, egin behar dana. Ia, eremu kurrikularera mugatzen geran, ala ez. Bueno, bigarrena da, planifikatzen hastea horren inguruan, eta hirugarrena, kontzeptu bat argitzea. Nik uste eskolar euskanpoko jarduerak euskalduntzeaz hitz egiten degunean, ez gabiltzala esaten, euskeraren tzat edo euskeratik antola daitezken jarduera berezzi eta ekintza puntual batzuz. Batzutaz ez gai hitz egiten nahi. Hai gai hitz egiten, asteroko hirualdiz egiten den entrenamentu hortaz, aige itzeiten musika eskolaz, aige itzeiten katekeseiaz, aige itzeiten dantzataldiaz, aige itzeiten zemantezu, zuetako bakoitzak, buru nukiko zue, ba eskolak, hori ere toki bakoitzean desberdin antolatutangoa, eskolak berak daukan eskola guzkanpoko jardueren parrila hortaz, ez da? Baina aigea plangintza eta gauza sistematikoetaz itzeiten, eta ez, antolatu behar dugu eskola azkampo zehose berezila euskeratik. Bueno, pues orduan, ba irun maila daude. Ba irun maila horiek dira bata da ikastetxeak, bestea da udalerria eta bestea da udalerriz gaindikoa. Ni Josi hemen zehola aprobetsatu zezen, igual zinegotzin bat egon liteke eta bazpare udaletxekoan ere esan ingot. Eta bestia da, hortik gora geratzen dana, prentzan ere ikusten da, ba, diputazioak beken antolatu du, aurrentzako parke, nola izena du, ez daki zer bat, juten diaz aspira 1.000.000.000 ume, tal, ai, baina egon du da arazo bat, zain umeak, etxan monitoreak etxian elebidunak, tal, da zetu dugu, eta Bizkaian, dere duko proportzioa zenbatekoa, eta bere dukoa zenbat, eta orduan, por ejemplo, aprotxatzen ez diputazioak kritikatzeko, baina beste zein igual zait, berdintzei zein, kritika konstruktibo bat egitearen, esan, bueno, zain duin beharko dugu, oi, edo ze, edo pentsatzen dugu hizkuntza kontua eskola barruko eta gela barruko kontuta zaigala. Bueno, beraz, hiru plan horiek, udaletatik, zer egin liteken? Udaletatik, normalean daude, hasteko, udalek, seguru zuen artean ezin egotzi batzuk egon goiala, orduan, txatxa, aplikatzeko ere, bale jo. Udalak subkontratatutako enpresak, normalean, udalak, eta, bueno, zelako udala hundik, eta horrela, askotan mintzat, enpresa kontratatzea ituzte, subkontratatu dituzte, gero, zerbitzuak emateko, kiroldegin, ez dakin nun, bestean, josita daude. Subkontratazio horiek abiatzen dira udaletik, eta zate, bida, nahi du zerbitzu hau eman, eta inbeste diru jarriko dugu. Eta duntzu, zera, enpresa hortako, eta zetsu, bai, ez, ez dakiz ez, hartuko gehan kante hortan, bueno, hor daude, baldintza pleguak izena duen gauza bat, eta baldintza plegu egiten, inliteke, kontratazio irizpide bezala, jarri, monitore guztik elebidunak izango dira, por ejemplo. Oso bistako ematen dana eta oso toki gutxitan egiten dana. Baina, seguru, lan ere oso interesgarri badala, Bizkaia guztien. Udalak diruz lagundutako entitatek antolatutako jarduerak. Alegia, ez enpresak baizik eta errin, normalean, eskolar euskanpoko jardueren antolatzaileak izaten dira, edo udala, edo herriko elkarpiak, edo ikastetxeak. Hiru erakunde mota horiek izaten dira. Udalaren kasuan dago kontratazio zuzenaren bidea bere jarduerei dagokionez, elkartei dagokionez diruz lagundutakoak balin badia behintzat,
ba, subentzioetan ba, bi aukera dazkatzu, edo arautzea, edo hitzartzea. Arautzea, bos, diru laguntza magizu, baina bola eta hola izan izatekotan, eta batzutan hori bidea zina da, eta orduan egiten dugu sustapen lan bat, ba, hitzarmen batekin konpromiso batzuk hartu, eta nola bat elkarte horri ba, ba, jarduera horretako hizkuntza zatu, ez da? Sustatu. Eta hirugarren alitzake, ba, udalak ere esku hartzerik ez dun erakundei dagokien kasuan. Horrez dakagu heldulekurik, baina beti daukau, aztu ite zaiguna, eta da eskaeraren bidea. Ba, kontsumitzaile normal bat bezala, zan presioan desfase bat balimak auke jatzea jutegea, beste jutegea, odunik zerbitzu bat gaur egun edo zeinen gandik jasota, nire umeak un behar balimak, ez dakit noa, ez dakit zerbitzu jasotzea, eskatu dezaket, eta izu nik hau hola nahi dut. Gero segun zein dan, egon goa behartuta, ez da gogo, gutxillo, gehiago, baina gesti hori hizkuntzarena eskakizun, eta aurru modan daon, eskakizun asertibo izateko munduko lasaitasun guztia behar dugu. Eske ez da beste edo zein aldagai bezala, zerbitzuaren kalitatearekin oso lotuta dauna. Ez da? Bueno, hori da, aldagai bat gaina balio diguna gauza askotako. Bigarrena da ikastetxea, ikastetxetik, zer egin genezake? Bueno, bata da, lehen esan duguna, ez da? Pixka bat hausnartu eta gero, lehenengo egin beharko genukera da diagnostiko txiki bat. Osa, baiezkotan baginaz, eta bueno, badakigu eskologuz kanpoko ze jarduera dazkan, parrila hori, bigarrena, jarduera hori zen monitorek egiten dute. Monitorein hizkuntza gaitasuna, zein da? Eta hizkuntza ohitura? Eta horra saltze zaigu, eskologuz kanpoko jardueren panorama bat. Eta seguru hongo diala arazoak. Arazoak hongo dira, pues, honek badaki, honek ez daki, honek badaki bainoztu egiten, honek umeek erdeaz, ditemeia erdeaz erantzuteie, bueno, da nalako. Egongo dira, seguru, bakoitzaren egoeraren arabera. Adibidez, hau pixka bat sistematizatu ere egin liteke, hau da Lasarteko ikastola bateko datuak, baina nolatxe sintetizatzearen, ba, 2007-2008 kursuan, ba, eskaini zuten eskolak, Eskola da, atletismoa, futbola, gimnastika erritmikoa, igeriketa, judoa, pilota, saskibaloia eta tenisa. Gero ikusiko dugu, erabilera indize badaka bakoitzak, eta gero, ba, atletismoan daude bi begirale, eta bi abia erraldunak, eta euskeraz ez dute egiten monitorek. Futbolean daude bi, eta bi abia euskaldunak, eta biak euskeraz. Gimnastika erritmikoan bat, bueno, beste guztik dira euskaldunak kasu hortan. Total, daude 40 monitore, ez dut jarri honea, baina datu ere jasuta dago, imaginatu, jozazue bataz beste 10-15 bat ume seguru daudela, ordu nahi hitz egiten, 500 umeen eskologuz kanpoko jardueretaz. Eta, ba, kasu honetan, da oso hizkuntza egoera honean dagoen zea bat, ez da? Eskola bat, baka beste bat arrebeskoa, igual da. Baina sistematika bat dakau, da, eskologuz kanpoko jarduera zer da? Pues da, parrila hau, gaitasunean nola gabiltza eta monitoraren hizkuntz porta erabi da. Hori da, umea, erabileraren depositoa sartzen. Sartzen edo dan alakoa. Eta hori ikuspegi sinkroniko bat edo zana, hau da diakronikoa, gu programa honekin hasi ginean, oain 19 urte, nilanea, zita egun urtean. Bueno, pues eukidu bilakaera bat, zen, eta azkenean hori urtero jasotzen badezu, pues badakizu, beste dozein indikadore bezala, bueno, bida, pues, historia, gai honen historia da hau. Eta izan liteke, hobea, bestea, baino ja dago zu zea kirtena, sartaiaren kirtena, ze horre dakazu eta zeu aizea hori gestionatzen. Erabilera indize badakau, pues, gauzak, nola zan hori, ondo egiteaz gain, horren itxura ere eman behar dutela, ez ondo daudela, eta pues, erabilera indize badakau, ba, geuk pentsatutakoa, balio digulako olako gauza da sintetizatzeko, eta da, jarduera bakoitzaren erabilera 0-tik 10-erako indikadore batera ematen dugu. 0-tik 5 arteko balio ematen diogu monitoreak nola egiten dien umei, zean guretzako da aldagairik nagusiena, monitorea dalako harreman sarearen zentura eta berak antolatzen dulako hizkuntz jarduera. 0-tik 3-ra ematen dugu, alegia 5-tik 8-ra nahi balima dezue, umeen arteko hizkuntz harremanaren ohiturari, eta beste bi punturen multzoa dago, ba, bueno, jarduera horren bestelako elementutan, idatzizkoetan, eta horren arabera atatzen da indizio. Beste bat asmatu liteke, baino honek sintetizatzen digu, ba, kasu honetan, eskola horren hizkuntzegoera erabilerari dagokionez. Hau, egiten du, elkarte bakoitzak eta ikastetxe bakoitzak bere
taldeekin, eta guk Lasarten eskolarruzkanpoko jardueran bakigu badaudela, ez da gizte esan, badunda amairu monitore, eta horitati laroita zazpi diala euskaldunak. Eta badakigu hoi lehen urtean baino gutxillo edo goio dan. Eta badakigu bere errore margen haundiekin, ba, erabilera gora iten nahi dan, ez da niten. Baina da, eremu bat, eskolan zuek egiten dituzen bezala, eskolarruzkanpoko eremu ez kurrikular hori gestionatzen laguntzen diguna. Hemen badago tarteko bat, saltatu gana, baina nik uste, segurenik eskolarruzkanpoko jardueren planifikazioarekin oso lotuta dagona, lehen esan degun eremu ez kurrikular horretan, eskolarruzkanpoko jarduerak zian potolonak, baina gero badaude beste zati txiki horiek, ez? Ez hautzen dituzena, bat ez hizkuntza normalkuntza kontutan zabiltzatenak, ba, jolas garaian ze pasatzen dan, autobusa, jantokia, bueno, bakoitzak bazkan zerbitzuen araberakoa, ez da? Eta hor du, nun hasten da gaia, nun hasten da interventzioa. Pues, interventzioa alde horretatik neurri batean nahiko simplea da. Ba, lehen da bizikoa da garantizatu behar du gaitasuna, eta horrek eskatzen dizkigu ezitzaile horiek elebidunak izatea. Bakoitzak betetzen duen jarduera euskaraz betetzeko ainako gaitasunarekin, horri beste erabatea hizkuntz perfila ditzen digu, baina hori litzake. Eta bigarrena da, eta hau da nik uste, eta askotan, bueno, hemen ez dakit, hemen segurenik gaitasuna ziurtatzeko, eta bueno, hor sistematika asko daude, ikastetxe asko, ba, batxilerreko monitore, osea, gazteak gero bihurtzen dituzten monitore, eta bihurtzen dira gaztetxoien monitore jardueretan, eta bar, baina ez da bukatzen gaitasunean. Ez da bukatzen gaitasunean, zen, zuei pasatzen zaizuen bezala, ba, topatuko gea oso hizkuntza realitate diferenteekin. Eta egongo dia umeak berez eskolarruzkanpoko jarduera hori euskeraz egiten dutenak, eta egongo dia berez gaztelaniarako joera dutenak. Eta hori monitoriak gaitasunez elebiduna izan arren, ba, topatuko gea batzutan euskeraz egiten dula eta beste batzutan ez. Eta batzuk euskeraz egiten dutela eta beste batzuk ez. Eta hori sartzen gea hizkuntza ohituren gaian. Eta da gai bat oso importantea, zan monitoreari eman behar dizkigu jartzen dian bezala, tresna batzuk, aholku batzuk, ose, ez da egite Joserraren itzaldi ez diogu eman, ezin diogu eman, zean ez takau olako patxararik hortaz hitz egiteko monitorekin, dalako ez zuena bezain estrukturatua dan esparru bat. Baina esan beharko diogu zerbait, oso importantea, por ejemplo, pues, eskola bateko zuzendariak ikasturtea aztea di joanean, eskolarruzkanpoko jardueretan dauden monitore guzti maitu, eta bost gauza garbi esaten maizka, bueno, pasua undi bat eman deu. Zan bida, ume hauek olakoak eta olakoak dira, hizkuntzari dagokionez. Eta bagaitasunean, hau, eta erabilera ohituretan, hau, zuen zeregina zer da, pues, gaitasuna badaukazue jarduera hori euskeraz ematea da. Eta ze pasako zaizue? Pasako zaizue ume batzuk euskeraz ingutela eta beste batzuk erdera zingo izuela. Eta egun monitoreak zei egin behar du. Bueno, pues, hor, gaur egun, pauso batzuk ematen hasita daude, ni hontaz ez nahi zarituko, justu errin dagoen euskera elkarte batek ba landu du gai hau, izena du, orain ezitzailea jarri dute, baina ezitzaileek asko egin dezakete, bueno, eta idea ikastaroak ematen, baitare irakasle askoi. Eta da, hizkuntza errealitate desberdinen aurrean, monitoreak nola jokatu. Teknikak nola bate. Nola esango dizuet. Baldin badago harreman ume kuadrilla bat, dakasuna, ba, kirola egiten, eta pues, liderrak erderaz egiten dulako, edo gehienek erderaz egiten dulako, monitoria, 18 urtekoa balima da, egunetik 80an espadio ezer esaten da, espadizkigu baliabideak eskintzen, salto ingo eta hasiko da umeekin gaztelaniaz hitz egiten. Eta gunkungo da gure plan guztia hankaz gora. Hor, monitore horri, esplikatu inbeharko zaio gaia, eta albalima da tresna batzuk eman. Tresnak zer dira? Ba, tresna ez da izango umei 27.000 aldiz euskeraz egintzazu esatea. Bueno, ba, tresnak izango dira, haulako tailerrak eta ikastaroak antolatzen dituzte, pues adibidez, jakitea asteko harreman sare hori nolakoa dan, zeinek da hartzen duen ekimena, nun dagoen iniziatiba, trasladatzea berari, ba, adibidez, hauek, bueno, igual antolatu xeago esango dizuet, taldetan eragiteko aldagai nagusik. Bata da, nolako gaitasun iniziatibako hizkuntza ohituretako umea dazkaun esatea. Diferentea izango da,
ekintza solte bat egitera balimagoaz, ala urte osuan, astean irutan entrenatu eta aste buruan partida jokatzen duen jardura batean ari balimagea. Ezitzaile hori gaztentzat zer da? Erreferente bada, onartuta dago zea bezala, pertsona bezala, edo da irakaslea bezala peinazo bat. Bueno, pues, aldagai horiek aztertuta, bi, o lau, ze erabilera urratxetan dago talde hori? Ba, eta bueno, bada azkate alako urratxak, ez? Ba, erabilera atseginaren urratxa, bada normalean erderaz egiten duen harreman sare batekin da. Orduan ze helburu jarriko jau, beti eta natural euskera egin dezatela, ez da lortuko. Ba, dago pixka bat erabilera urratxetan mailakatu, ezta? Ezitzailearen kokapena taldean. Claro, ezitzailea zentruan dakan jarduera bat izan, kide izatea edo taldetik kanpo balima dago, bere hizkuntza interbentzioa diferente izango da. Tadun, esan beharko diogu batzutan monitore horri bat. Euskaraz egintzazu 20.000 aldiz, ez esateaz aparte, esango jo hizkuntza itxurak aldatzeko sistema bat izan daitekeela momentu batean erderaz ari dan talde batean sartzea, euskara sartzea batekin hizketa eginez eta azkenean iraultzean dagoen hizkuntza itxura, ezta? Solako teknika batzu garatzen dituzte eta tartean daude hizkuntza estrategiak. Hori nola egiten da? Pues, produzio elebakarra, ulermen elebakarra, produzio elebakarra zer da? Pues, beti euskeraz egitea, berdin da nola erantzuten dizun gazteak, eta hori monitore bati trasladatzea oso importantea da, esatea izu, hauek badakite euskeraz. Eta kirola, kiroletako irakasleekin euskeraz iteute, berazuk euskeraz egin. Hori esan inbehar diogu. Ulermen elebakarra zer da? Ba, bakarrik kaso egitea, kaso egitea esan nahi zut, erantzutea edo elkarrizetan jarraitzea, ba, euskeraz aritzen dianik jabetzeko beraiek nolabait komunikazio horren baldintza bat hori dala. Beste bat izan liteke erabilera autua, hemen hau horrela izango da. Beste aldagai guzti horien arabera hau ere gestionatu genezake era diferentetan. Eta badaude gaur egun tresna batzuk, tailer batzuk hori horrela egin dezakete. Hau errepikatu da, ez? Hau ez. Listo. Bueno, Iñakik bete du, txintxo-txintxo, bere ordutegia da. Eta, bueno, aseiterdiak arte zegoen, ez egit, galderetarako tartetxo bat edo irikiko du. Bai, liburu hau da, bueno, hau da bertsio hori sinplenean, eta gero Gipuzkoako Diputazioari gustatu intzitzaion, eta ez etekarri. Gipuzkoako aldundiak aterata dago nolabaiten metodologia guztionen esplikazioa. Esplikazioa, ez da oso erakarria, esan izut, bueno, esplikazioa esan izut, pues da, oinarri teorikoa nolakoa da, ze aldagaien arabera egiten dituzten, daude adibide pila bat, udaleku bat izan, ala futbolo entrenamentua izan urte osokoa oso diferenteak dira. Bueno, orduan, materiala dago Gipuzkoako Foru Aldundiak argitaratua, nahi bari mazue, oi, bueno, Josik ere badaki, eta ikastaroak ematen dabilena da, Txakun Euskara Elkartea, Lasarte Horiakoa. Uste baietz, nik uste Gipuzkoako Aldundiko horrian, baita eta txakun.com, bai, irubebikoitza.com. Txakun bi txekin. Zan nik esan dituten guztik ez zian bi errekin, eh? Zabatuko zinatzen. Besterik, bai? Bueno, baina, mentxe utziko dugu, ja, nekatuta egongo zeate eta seiterdik. Eta, bueno, ba, eskarrek asko eta bihar arte, eta eskarrak eman Iñakiri, ba, beti bezala, hain txintxo eta hain ondo emateagatik itzaldia. Eskarrek asko, Iñaki. Eskarrek asko, Iñaki.